Debagoienean egina tarteko atale berri honetan gaurkoan Bergarara gerturatu gara enbalan enpresia hobeto ezauketako. Makina handixantzat enbalajiak egitue horretan dauz espezializauta, beraz guazen hobeto ezauketara. Baso bezala gaurkoan Bergararaino gerturatu gara, Debagoienean eginako saio honetan, enbalan enpresan gauz eta gure helbon daku Sara. Eskerrik asko zuen etxeko atiak zabalketiak, lehenik eta behin. Balan, ez dakit, igual jentientzat baita ez ezaguna izan leke, Debagoienean bizienentzat igual ez ezaguna, Bergarakoentzat ezaguna izango, baina enbalan, noiz sortzen da enbalan, nondik sortzen da enbalan? Kaixo Inigo, egunon. Enbalan, sortu zen 2007ko uztaian, baina, enbalaje munduan 50 urte baino gehiago daramatzan enpresa familiarra da. Hasiera batian zentratzen ginen, hasi zen bertako torlojoko enpresen beharrak asetzeko, baina urteak pasau ahala beste sektore batzutara zabaldu gaz. Hori galtu ginozun, zer da bertan egiten duzuena? Bertan, printzipalki egiten duguna da enbalaje industriala eta logistika industriala arduratzen da. Zeina zuen bezero potentziala, zeinei bideratuta egiten duzu lan? Gure bezero potentzialak dira makina herramientako eta bienes de ekipoko enpresak eta baitza trenbide sektoreko, eolikoko eta aeronautikako enpresak. Debagoienean ekoiztu egiten duzu bertan, baina Debagoienetik kanpora bebiak egiten duzu, ala hemen geldiketan da gaxena. Guk Debagoienean Euskal Herri eta Espainia mailan lan itzen dugu eta baita atzerrira bai. Atzerriko herrialdeak esaten zeintzuk izango litzazken? Danetik daukagu, Estatu Batuak, Polonia, danetik pixkat. Zenbat portzentajean esporta egiten duzu kanpora? Portzentai bat ezin dut esan, baina azkenian guk bezeroi zerbitzu bat ematen dut zau eta bezerua bera da atzerrira bidaltzea arduratzen dana. Plantia bat Bergaran dagotzu, ez dakit hemendik kanpora beste plantari dagotzuen edo ez? Bergaran hemen ontsa ikusiko bertako plantia eta gero beste badugu Bilbon Zaramillon. Bergakoak okiko ditzu 15.000 metro karratu eta Bilbokoak beste hainbeste gutxi gora bera. Ondo pentsaren basatzu, guazen ikustera benetan balanen zer egiten dara. Oso ondo, guazen. Ikusten duzuen moduan, sartu gara enbalaneko tripetara eta hemen bertan zer egiten den hobeto jakiteko Josu Elorza gurekin. Josu, eskerrik asko, enbalaneko atiak ereitiatik. Kasu honetan, hemen, esan geke, modu bat beste egurra manipula egiten duela, ezta? Lehenengo fasia edo hemen hasiko litzake. Hori da. Hau da, oin inauguro berri dugu nabia da hau, montajeko zona berritxoa esan geunuan. Eta daukuna da, lehen bestaldian ziren makina sardanak eta ona pasau ditugu eta induguna da makina edizia berritxa sartu, teknologia berritxa, merkadoa eskatzen dozkun exigentzietara eta sartzeko ez. Eta ikusten duzue, tipo askotako makinak, sekzioz berdina mozteko, bai tablerua, bai egurra luzian. Eta baitzen duguna da, enbalajia preparau, gero beste almazel sarrera pasau eta hanja montajia itxeko. Hori da, egurra aiaitzatue ona eta hemen nondik hasiko zinaken. Zeintzuk izango litzake hemen emuten duzen pausuak? Hemen itxen duguna da, ofizina teknikatila diseinatzen da enbalajiak, bai kaja txikixak ero enbalaje handixak, despieze bitxartez, bajatzen dutze operarixuei, eta hemen itxen dena da, montaje hori preparau, ez? Dia neurrak moztu, ean neurrira kolokau, gero montaje horrekin itxeko, ez? Ja esan digun, puzlia gestartu dutzi pieza danak, baina montaje definitiboa itxeko. Esan duzu nabe barrixa gotzuela hau eta guztu gaina makineixia azken teknologiko makineixia jartzen zabitzea. Zerra barrixa jarri duzuela. Dana preparatu dengo da pentsatzen dut, alik eta materiala alik eta onduen manipula balizateko, ezta? Hori da, bai, azken urtietan egitza da askunda handi bat eduki dugula. Eta biharra zeuan, beste bigarren nabe bat itxeko, eta induguna da hori, lehen zeuko nabe zarra biltegi moduan aprobetxau, kapazitatea handixo eukitzeko, bezero gehiago arreta emoteko eta dauzko unei arreta hobetzeko, eta ere induguna hori makina berritxak sartu, lehen zeuzkon makinekin batera konpartituta ez, eta hori teknologia berritxak, lana azkartzen dozkuenak, eta presizio aldetik hobetzen dugunak ez. Azkenean, gure helburua bai da, dauzkon kliente horrei alik eta zerbitzu biena moten jarraitzia ez. Gero fango gara beste nabia ikusteran, behin enbalajia preparau egin duzuela, zuek, zauzei espezializauta enbalaje haundixetan, makina haundixek enbalajia jarten.
horretarako materiala manipulaitzea eta kasu honetan hemen, pentsatzen dut zailtasun bat behukiko dauela, ez? Oso prezizuak izan beharko zaiz. Bai, azkenean, kaja txikitxak, enbalaje txikitxak itxen dintzuen, enpresa geixo badare gure baiaran baitxa, baina, bueno, guk beti espezializauga hori, enbalaje hundixak eta gauza komplexuak itxera. Azkenean, merkauak erakutsi dozku, enpresak automozinoko moldeak egiten dituenak, makina herramientako enpresa asko, gure baiaran industria potentia dukoula, gero eta makina handixago itxera doiaz, gero eta prezizio geixeukuak, gu beti egon gaz salto horretan enpresen onduan, ez lanian. Eta ikusten ginen, gauza ondixetarako leku betxo behar ginoala, makina prezizuak, eta orduan, hortik gure apostua ez, eta bazken urtietan erakutsi dozku, bide horri jarraitzuta, daukogula etorkizuna. Ondo pentsaile malde mazatzu, guazen ikustera ja, zela batzen duzuen edo makinak zela enboluitzen duzuen. Bale, venga, guazen. Josu, egurra moztu du, biharrezko tamainoak eta intu, eta oin atzean ikusten du nau montailea geldituko litzake. Olako tamaino bateko kaja enbalaje bat zela montaitzen duzue? Bai, lehen esan dutzuten moduan, gure espezializazioa izango zen olako kajak itxi, ez? Berezisa, klientian aditzuan ezaugarritxekin, eta hori, dimensio berezi eta pixu askoko bultuetarako. Honek azkenean, ikusten duzuen moduan, lan askoko prozesua da, denbora askoko akatu. Bi hiru egun biharri izate ditu montajia itxeko, eta aurretik bedauka lanketa bat, diseinua egin, pixuak analizau, makinia estilotakoa dan, nondik gero trinkaubia dan portura eroten danean, orduan, bere lanketia dauka. Eta gero emaitza ikusten duzuen, azkenean kaja handi bat, bezeruak behalditzuan biharrekin, eta munduko edozein tokintxara bihaldu alizateko. Aipatuzu bi hiru egun tarda egin duzuela gutxi gora bera olako bat ditzen, hau dana esku ziten da, makina bitartez edo? Moztu dana zerretan mozten da, ikusi doblen beha automontaziatzen beha zigala prozesu asko, eta hau gero montajia manuala da. Operaditxoak hartzen da begurrak, giltzekin josten ditue, eta hori reforzoak ebitzea jako, burdinak gero kataiekin eta egurrak sufritzeko, montaje gero tradizionalagoa esan digun izango zala. Esan hemen enbalanen eskulana asko kontuan hartzen da. Enbalana oso importantea da, guk daukogun gauza, instalazioez gain pixkat definizitzen duzkuna, egisa dabe, lan ekipo oso naukogula, implikotako jentia, eta hori aparte, lan gogorra da, eta jentia, biharrezkoa, bestela, jentian implikazio eta dedikazio repare oso zaila da, olako sektore baten aurrera itxia. Makinak edo, kajaketan baita, inbidia, eta hemen gabitzik ustean goixean aldatetik ez da bitzela, bi grua uste, hemen gaina bat, neko pixu handikoak dakotzuela, ez da? Bai, dauzko bi puenteak grua, esate jaunak, batak 80 tonela dauzka, eta bestiak 25. Orduan, bitxin artean lan indabe, 100 tonelatik gora igo alga, ez? Orduan, hori makina oso berezixetarako erabiltzen du, eta azkenean, gure inguruan oso enpresa gutxi dare, olako almen aukenak, ez? Gipuzkoa mailan bakarretaikoak izango da, eta Euskal Herri mailan ez dare asko. Bere egunean izan apostu horrekin, etorkizuna garantizatu esan dugu daukogula, ez? Azkenean, industria mailako makinapek gero eta handixegoa dira, orduan, deseurak gero eta necesidade gehiago duke, guria bezalako enpresa batekin lan itxeko enbalajiak. Montau du, kajia esango deke, gero batzutan plastiko jartzen zatzue, eta hori gaina uste horbe eskulana asko kontuan hartzen dela, ezta? Gero azkenean, pentsau biezu, gure gana datozen makinak munduko edozein lekutara juten diela, orduan, protezio berezitxea bebia dauz, askotan itxasoz juten dira, eta bi hiru hilabeteko bide ilusioak izan aldia, kondizio klimatiko ezberdinetan, temperatura aldaketak, orduan, hori bestu inbia da, ez? Orduan dauzko, aluminizko protezio batzuk, haizietaratzen dela barrutik eta barruan, zero oxigeno kapa bat sortze aldera, ez? Oxidazioak ebitatzeko, beste antiozidante plastiko mota batzuk bebai, korrosio horrek ebitatzeko, PVC-ezko lonak bebai, zutxea ura eta protezio eukitzeko. Bidalketa bakoitzan bera, ez du itxau dugun itxen da, ze bia da ben, azkenean gure helburua da eta klientia bede bena da,
bere makinean munduko edozein lekutara, ba, kondizio optimotan heltzia. Orduan, ja, plastikoa da jartzen zatzunean, preste ongo litzake, kanpora Bai, marketako. ja, prest dauko unean, ba, kamioiako etortzen dira, ero kontenore maritimoak, eta itxen duena kargau, trinkau, gero movimentuik izegoteko, eta gero ba, munduko edozein herrialdetara bialtzeko. Ba, Josu, mila esker, azalketiatik ebenen balanen zer egin da, olako kaja hundi honek zela egiten dian erakustiatik. Eskerrik asko zuen etxeko atiek zabalketiatik eta segi berdin lanian da, etorkizunan be, olako arrakastiakin jarraikitan duzu. Hori da, eskerrik asko zuen bizitea gaitxik eta hori, hurrengo 10 urte, 20 urteetan berriz ikusten dira hemen. Hori da.